Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur maiatzaren 5 da, osteguna hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Carlos Hirugarrenaren gurutzearekin saritu dituzte Cesar Oroz marrazkilaria, Fermin Goñi idazlea, Aitor Etxarte pedagogoa, Sandra Ollo editorea eta Josefina Campos mugimendu memorialistaren sustatzailea. Koronavirusak eragindako ospitalo okupazio egonkor mantendu da, intzidentzian eta ospitalartzetan gora egin arren. Nafarroak marka guztiak hautsi ditu apirilean lanean eta kontratazio mugagabean. Iruñeko udalak zuhurtziaz bertan bera utzi du 2022ko San Ferminetako kartelaren aukeraketa. Webgunearen bidez egindako bozketetan iruzurra egon daitekelakoan. Nafarroko gobernua gaitasun handiko behi aztegi berrien instalazio etenda mantentzearen alde agertu da. Uharteko oinezkoentzako eta bizikletentzako pasabide berriak Itaroako bizitegi eremua merkataritza eremuarekin lotuko du gaurtik aintzinera. Gobernuak argi berdea eman dio berdintasunerako plan estrategikoari eta 273 neurri ditu. Eskubide sozialetako departamentuak herritarren parte hartzea prozesua ireki du, desgaitasuna duten personen arretari buruzko foru legearen aurre proiektu berriari ekarpenak egiteko. Kulturak museoen boterean Nafarroan kanpaina aurkeztu du sektorearen rol sozial, kultural eta ekonomikoa ikusarazteko. Paiazoak zibiboxen izanen dira, maiatzeko larun batetan txikienei zuzendutako eskaintza ludiko batekin. Mendebaldea aurre eskolak aurrera egin du, eraberritze integralaren obretan bere espazioak egokitu eta berritzeko eta horrelako ikastetxen baldintzak ezartzen dituen foru dekretura egokitzeko. Iruñeko udalak ikastetxe publiko eta itunduetako lehen hezkuntzako 5. mailako ikaslei zuzendutako ezagutu dezagun Iruña hezkuntza programaren antolaketa lizitatu du. Udaberriko feria ospatuko da Hortziralean Donezteben. Carlos Hirugarrenaren gurutzearekin saritu dituzte Cesar Oroz marrazkilaria, Fermin Goñi idazlea, Aitor Etxarte pedagogoa, Sandra Ollo editorea eta Josefina Campos mugimendu memorialistaren sustatzailea. Nafarroako gobernuak gaurko bilkuran onartu du foru komunitateare egindako ekarpenarengatik 5 domin horiek ematea. Cesar Oroz marrazkilaria, Fermin Goñi kazetaria, Sandra Ollo editorea, Aitor Etxarte pedagogo eta euskeraren sustatzailea hil ondoren eta Josefina Campos mugimendu memorialistaren erreferente nagusietako badira, Nafarroko gobernuak Carlos Hirugarrena noblearen gurutzea eman dien 5 personak 2022ko edizioan. Sare honekin Nafarroak foru komunitatearen garapen, proiektzio eta prestigiori bakoitze bere jardueraren esparrutik egindako ekarpen nabarmena aitortu nahi da. Dominen banaketa datorren maiatzaren 30 izango da Nafarroko tronuaretoan. Josefina Campos Urduña mugimendu memorialistaren erreferente nagusietako bada Nafarroan eta Frankoren kolpe militarraren ondoren eraildako personak obitik ateratzeko prozesuen sustatzailea. Bertalde Aitor Etxarte berezibar pedagogo eta euskeraren sustatzailea Hegoaldearen, Iruñako udal ikastolaren eta 2015-2019 Nafarroko Eskola Kontseiluaren sustatzaile eta zuzendaria izan zen, eta metodologia pedagogikoko berriari buruzko ikerlan garrantzitsu egin zuen. Fermin Goñi bidaurreta, kazetari, politologo eta idazleak hainbat komunikabideetan egindako ibilbidea eta idazle gisa egindako lana uztartzen ditu. Beste saritukutako bat Sandra Ollo Razkin editorea da, Nafarrao Kuaderns Krema akantilado argitaletxeko zuzendaria da, 2014tik eta onarpen handia du publikoaren eta kritikaren artean. Aurtengo 5. eta azken domina Cesar Oroz martija marrazkilari eta humorista jaso du. Gobernuaren iritziz egunero Diario de Navarran 1981tik argitaratzen duen punto y final umore tirak maixuki erretratatzen ditu bere ikuspuntu berexiarekin gaurkotasun politiko, sozial edo kiroleko gai askotarikoak. COVID-19ak eragindako ospitale okupazioa egonkor mantendu da intzidentzian eta ospitaleratzeetan gora egin arren.
60 urtetik gorakoen kasuak 10% igo dira, beraz, osasun publikoak gogorarazi du garrantzitsua dela pertsona kalteberen inguruko prebentzio neurriei eustea. Pasaden astean koronavirusak eragindako ospital okupazio egonkor mantendu zen. 84tik 83, asteko ospitaleratzeak berriz 20 igo ziren 35-tik 42 eta kasu berrien inzidentzia 11 igo zen. Horrela islatzen da Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren azken txosten epidemiologikoan, non nabarmentzen den inzidentzia 10% hazi dela 60 urtetik gorakoen artean, eta horren ondorioz, Osasun Publikoak gogorazten du garrantzitsu dela pertsona kalteberen inguruko prebentzio neurri eustea txertatuta egon arren. Txostenaren arabera, apirilaren 28tik maiatzaren 1era 3.125 kasu jakinarazi zen, hau da, 473 100.000 biztanleko, eta tasarik altuena 75 urtetik gorakoetan lortu zen, 955 kasu 100.000 biztanleko. Bertzalde, zainketa intensiboko unitateko asteko sarrerak aurreko asteko 2tik azken asteko 1era jaitsi ziren, baita koronavirusak eragindako heriotzak ere 8tik 3ra jaitsi baitziren. Nafarroak marka guztiak hautsi ditu apirilean lanean eta kontratazio mugagabean. 972 pertsona gutxiago daude langabezian eta 1959 gehiago gizarte segurantzan. Urteko 4. hilabeteko datuak positiboak dira Nafarroko Foru Komunitatean hilean 972 langabe gutxiago daude, 2,8 gutxiago hilean. Bertzalde, gizarte segurantzako afiliazioak beste hazkunde bat izan du, 1959. Beraz, enplegua sortzen jarraitzen du kontratazioari dagokionez, 24.511 kontratu erregistratu dira, eta horietatik 28,3 mugagabeak izan dira. Horrela, kontratazio mugagabearen gehieneko kota historikoa lortu da. Iruñeko udalak zuhurtziak bertan behera utzi du 2022ko San Ferminetako kartelaren aukeraketa webgunearen bidez egindako bozketetan iruzurra egon daitekelakoan. Kartel baten aldeko boto kontzentrazioa antzeman da zeinbait ordu tartetan. Iruñeko udalak 2022ko San Ferminak iragartzeko kartela aukeratzeko herri bozketa zuhurtziaz bertan behera uztea erabaki du atzo eguerdian. Ubebikoitza.pamplona.es webgunearen bidez jasotako botoetan iruzur egin dutelakoan. Animsa enpresa publikoak udalaren webgunearen mantentze informatikoaren arduradunak kartel baten aldeko ezoiko boto konzentrazioa antzeman du azken egunetako ordu tarte jakin batzutan. Apirilaren 28an hasi zen kartelaren bozketaldian, Animsak datuen ikuskapenak egin ditu sistemak behar bezala funtzionatzen duela egiaztatzeko. Ikuskapen horietan larunbat eta igandeko 8:00 11:30 bitartean ordu tarte horretan emandako boto guztien 80% lortu zuen kartel bat dagoela ikusi da. Larunbaten 3 ordu eta erdi horietan 156 bozketa izan ziren eta horietatik 132 kartel berera joan ziren. Igandean, 8:00 11:30 114 boto izan ziren eta 84 boto kartel berera joan ziren. Ostiralean ordutegi berean 42 boto izan ziren. Egoera hori berriro gertatu da, atzo goizean ordubetetik ordu bat aterritara kartel horren aldeko ezoiko boto konzentrazio batekin. Kartel berari botoa ematearekin bat etortzeaz gain, boto horiek badute ezaugarri komun bat. Gehienetan ez dute osatzen erregistroko bigarren abizena. Datu hori aukerakoa da, baina bai gainerako boto gehienak. Nafarroako gobernuak gaitasun handiko behi haztegi berrien instalazioa etenda mantentzearen alde agertu da, atzoko bilkuran maiatzaren 30ean amaitzen den neurria luzatzeko lege proposamenarekin ados agertu da. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran onartu egin du gaitasun handiko behi haztegi berrien instalazioa etenda mantentzen duen lege proposamena, ariketa abeletxe horien baldintzak zehazten dituen arau bat izan arte.
Etete hori maiatzaren 30ean amaituko da eta 1250 baino edukiera handiagoko behi ustiategien instalaziori edo volumen hori gainditzen duten lehendik zeudenen zabaltzeari eragingo dio. Zuhurtziaz neurria 2021ean hartu zen abeletxe berririk ez jartzeko Nafarroko ustiategietan animalien osasunaren baldintze ezin hobeak bermatzeko behar diren tamaina eta gaitasun baldintzak arautzen zituen foru arau bat egiten zen bitartean. Landa Garapeneko Departamentoa foru lege proiektu bat egin zuen, baina pasaden martxoaren 3 Nafarroko Parlamentoak atzera bota zuen. Egoera horren aintzinean PSN, PSOE, gero Abaik eta Podemosek lege proposamen bat aurkeztu zuten maiatzaren 30etik aintzinera etenaldiarekin jarraitzeko. Nafarroko gobernuak orain bere adostasuna eman dio lege proposamen hau aintzat hartzeari, argudiatzen du parlamentu arkoak askotan atera zituela abeltzaintza ereduak sustatzeko borondatea. Europako estrategiekin bat datozenak, baserritik mahaira eta biodibertsitatearen defensarako estrategiarekin eta jasangarritasunean oinarritutako sektorearen garapenaren alde. Uharteko oinezkoentzako eta bizikletentzako pasabide berriak Itaroako bizitegi eremua merkataritza eremuarekin lotuko du gaurtik aurrera. Bernardo Ziriza Lurraldeko Kohetsiorako kontseilariak eta Alfredo Arruiz Uharteko alkateak azpiegitura berria bisitatu dute eta 640.000 euroko inbertsioa egin dute. Uharteko pasabide berriak Itaroako bizitegi eremua merkataritza eremuarekin lotuko du. Bernardo Ziriza Lurraldeko Kohetsiorako kontseilariak eta Alfredo Arruiz Uharteko alkateak 643.781 euroko inbertsioa bezabarne eraginduen azpiegitura berria bisitatu dute. Pedro López, herri lan eta azpiegituren zuzendari nagusiak, Bertan Miranda, garraio eta mugikortasun zuzendari nagusia eta Jesus Polo azpiegitura berrien zerbitzuko zuzendariak parte hartu dute bisitan. Kontseilariaren erranetan oinezkoentzako eta bizikletentzako pasabidea da eta oinezkoen eta txirrindularien joan etorrien segurtasuna bermatzen du. Izan ere, orain arte errepidea gurutzatu behar zuten inolako babesik eta oinezkoen pasabedirik gabe. Horrela, duela ia 20 urtetik bizilagunek egiten zuten erreklamazio bati irtenbidea ematen zaio. Gobernuak argi berdea eman dio berdintasunerako plan estrategikoari eta 273 neurri ditu. Exekutiboak bilkuran parlamentura ikortzea erabaki du azken honek onar dezan. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran 2022-2027 aldirako Nafarroko emakumeen eta gizonen berdintasunerako plan estrategikoa onartzeko akordioa hartu du eta parlamentura igortzea erabaki du, ganberak onespena eman dizaion. Horrek datozen 6 urteetan berdintasuna sustatzeko estrategien eta ekintzen etorkizuna marrazten du. 2022ko guztira, 91.475.827 euroko aurrekontuarekin. Dokumentuak 4 lan ardaz ditu eta 270 neurri baino gehiago emakumeen eta nesken ahalduntzea, autonomia eta parte hartze soziala sustatzeko, bai eta emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko etaren biktimentzako baliabideak eta arreta eskaintzeko ere. Emakumeen aurkako indarkeria emakumeen izate hutsagatik egiten dena da eta emakumeen eta gizonen arteko botere harreman desorekatuetan du oinarria, harreman horiek egiturazkoa baitira. Zehazki 273 neurri dira, 56 helburu operatiboaren eta 14 helburu estrategikoaren inguruan, honako helburu hauek dituztenak. Zainketen erantzunkidetasunean eragitea, genero arrakalak murriztea, soldata, gizarte babesa, kirola, kultura. Eta azken batean, emakumeen eta gizonen arteko benetako berdintasun eraginkorra lortzea, maila guztietan, genero ikuspegitik eta intersekzionalitatetik. Las políticas feministas, con la profunda convicción de que estas impactan de manera positiva. Eskubide sozialetako departamentuak herritarren parte hartze prozesua ireki du desgaitasuna duten pertsonen arretari buruzko foru legearen aurre proiektu berriari ekarpenak egiteko. Interesdunek maiatzean ekarpenak egin ditzazkete Nafarroko gobernuaren gardentasun atariaren bidez. Nafarroko gobernuko eskubide sozialetako departamentuak ezgaitasunen batuten personei arreta emateko eta eskubidea bermatzeko foru legearen aurre proiektua jendaurrean jartzeko faseari ekin dio.
herritar interesdunek arau horri ekarpenak egiteko. Arau horrek beste berrikuntza batzun artean, baliabide eraginkorra biltzen ditu desgaitasuna duten haurren eskubideak babesten direla eta gizartean erabat sartzen direla bermatzeko. Aurten desgaitasuna duten personen eskubidei buruzko nazioarteko konbentzioa haur desgaituak hasieratik inklusioa lelopean egingo da. Ildo horretan maeztu kontseilariak nabarmendu du lege berri honek desgaitasuna duten haurren eskubideen babesa zainduko duela eta era berean aukera emango duela hezkuntza inklusiboa, kalitatezkoa eta debaldezkoa lortzeko aukera berdintasunean bermatzeko. En igualdad de condiciones a una educación inclusiva, de calidad y gratuita. Kulturak museoen boterea Nafarroan kanpaina aurkeztu du sektorearen rol sozial, kultural, ekonomikoa ikustarazteko. Nafarroako ondare zentroek hainbat jarduera burutuko dituzte maiatzean zehar eta doako ate irekien jardunaldiak egingo dituzte museoen nazioarteko eguna dela eta hilaren 18an asteazkena. Bianako Printzia Erakundea Kultura Zuzendaritza Nagusiko Museoen Zerbitzuak Foru Komunitateko Museo Zentroak sensibilizatzea eta ikusaraztea helburu duen sustapen kanpaina bat aurkeztu du. Spot batek, bideo sektorial batek eta ikus-entzunezko 15 klipek osatzen dute, eta maiatzaren 6tik 20 bitartean egingo da. Ospakizun eta jarduera berexekin batera. Gaur egun, Nafarroko Museo eta Bilduma Museografiko iraunkorren erregistroa osatzen duten 14 ekipamentuetan, gehi Julio Caro Baroja Nafarroko Museo Etnologikoan. Ekimena datorren maiatzaren 18an mundu osoan ospatuko den museo nazioarteko egunaren barruan kokatzen da, ate irekien jardunaldiekin, bizita lagunduekin eta hainbat jarduerekin. 2022 hontarako Nafarroko Museoen boterea Nafarroan da bere leloa. Mezuak fokoa jartzen du erakunde horiek inguruan dugun mundua eraldatzeko ahalmena dutela. Aurkikuntzarako leku gisa gure iragana erakusten digute eta gure gogamenak ideia berrietara zabaltzen dituzte, museoen zerbitzuak adirazituen bezala. Sensibilizazio kanpainarako Iñaki Alforja Sagonek egindako ikusentzunezko edukiak sortu dira eta zineman, telebistan, sare sozialetan eta prensa digitalean zabalduko dira. Inoiz pentsatu alduzu. Dakiten guztia zure zerbitzura. Ibilbide honen ezur mamia. Ez kale egin, te esperamos. Pailazoak Zibiboxen izanen dira maiatzeko larun batetan txikienei zuzendutako eskaintza ludiko batekin. Zibibox, Jus Larrotxak, Zabalguneak eta Milagrosak klaun eta magia ikuskizunak hartuko dituzte, baita lanbidearen gakoak ikasteko tailerra ere. Barrea bermatuta dago maiatzan zehar Iruñeko udaleko Zibibox sarea kantolatutako pailazo zikloaren eskutik. 3 larun bat jarraian etxeko txikienek klaun eta magia ikuskizun bat ikusi ahal izango dute Zibibox Jus Larrotxan. Gainera zikloa hilaren 28an itxiko da Zibibox Zabalgunean eta Zibibox Arrosadian eta umoria giltzarri duen lanbide honen nondik norakoak ikasteko tailer bat emongo da. Jardurek 1 eta 2 euro arteko kosto dute. Interesdunek aldez aurretik eman behar dute izena Zibiboxan bertan. También eres campeón de tu clase. ¿Y de qué eres campeón de tu clase? El que mejor se moja la cabeza de mi clase. Mendebalde Aurre Eskolak aurrera egin du eraberritze integralaren obretan bere espazioak egokitu eta berritzeko eta horrelako ikastetxeetan baldintzak ezartzen dituen foru dekretua egokitzeko. Mendebalde Aurre Eskola guztiz eraberritzeko lanek aurrera jarraitzen dute guneak egokitu eta berritzeko, eta horrela gisa hontako zentroen baldintzak ezartzen dituen foru dekretura egokitzeko. Lanak iazko azken 3 hilabetekoan hasi ziren eta ja gauzatu dira zabaldutako eraikinaren zein Premin de Iruña pasealekutik aurre eskolara sartzeko markesinaren egiturak. Hirigintza gerentzia eta batzordeak aurtengo abuztuan hasiko den ikasturterako amaituta egotia aurreikusten diren lanak bisitatu dituzte. Gauzatzen ari diren jarduketak bereziki eragiten diete 4 moduluei, erdiko gunearen klima egokitzapenari eta aurren babes eta segurtasun elementuak egokitzeari. Lanek 1.300.000 euroko aurrekontua dute eta Construcciones Ferminoses SL enpresa ari da lanak egiten.
Gauzatu dira instalazioekin zerikusia duten lan gehienak, hala nola zoru erradiatzailea, aireztapen oditeria, iturgintza, saneamendu eta argindarra eta komun ontziak eta entxufeak falta dira. Egun hauetan hezkuntzagunen barruko banaketan ari dira lanean. Isolamendua paratu da horma eta sabaietan. Akaberako zoladura eginda eta bukatzen ari dira fatxadako hormen estaldura vertikala. Honela, kanpoko eta barruko zurgintza, sabai aizunak eta beharrezkoa den guztia margotzea bakarrik dago egiteke. Udalak ikastetxe publiko eta itunduenetako lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleei zuzendutako ezagutu dezagun Iruña hezkuntza programaren antolaketa lizitatu du, hiriaren historia eta hiri bilakaera aztertuz hiriaren ezagutza bultzatu nahi duen programan. Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak udalaren hezkuntza programa antolatzeko eta garatzeko kontratuaren lizitazioa onartu du. Aurrekontua 40.105 eurokoa da eta urtean 4 luzapen gehiago egiteko aukera dago. Programaren helburua hauek dira: hiriaren historiaren eta bilakaeraren ezagutza erraistea, Iruñeko ondare historiko artistikoaren garrantzia aitortzea, Iruñeko tradizioak eta ohiturak identifikatzea, hoien ezaugarriak, jatorriak eta esanahaiak eta hoiek kontserbatzeko beharra, eta hiriko espazioetan emakumeen aztarna eta hiriko historian eta kulturan esanguratsuak diren emakumeak ikusaraztea. Ezagutu dezagun Iruña haur eta lehen hezkuntzako ikastetxe publiko eta itunpeko guztiei eskaintzen zaie zehazki 5. mailako ikaslei. Lehen hezkuntzako kurrikulumari buruzko irailaren 5eko 2014ko foru dekretuan derrigorrezkotzat jotzen diren edukiak garatzen laguntzeko. Era berean Iruñeko eta hiritik kanpoko beste hezkuntza maila batzuetako ikastetxeei ere eskaintzen zaie. Udaberriko feria ospatuko da ostiralean Donezteben. 2 urteko geldialdiaren ondotik, datorren ostiralean maiatzak 6an, Doneztebeko merkatuko plazan ospatuko da Udaberriko feria. Hoi bezala Malerrekako ari lehiaketere egingo da egun hortan bertan aurten 14. edizioa. Hortziralean 11:00 ordu bat aterritara epaimahaikoek ekarritako ahaliak aztertuko dituzte ondotik sariak banatzeko. 6 sari banatuko dituzte, 3 ahari mutur gorriendako eta 3 mutur beltzendako. Kategoria bakoitzean lehendabiziko sari eskuratzen dutenek 120 eurona irabaziko dituzte. 2. saria lortzen dutenek 70 eurona eta 3. saria irabazten dutenek 50. Lehiaketa honetaz gain, azken urtetan bezala, 10:00 ordu bitara Malerrekako eskulangileen feria ere eginen da eta beraien produktuak ikusgai eta erosgai izanen dira bertan. Arratsaldeko 4:30 eskolarako bide seguruen ibilbideak erakusteko kalejira eginen dute. Kalejira eskolan bukatuko dute eta bertan txokolatea banatuko dute eta aurrendako jokoak eta musika izanen da. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko hor egoteagatik eta bihar arte.